Igande honetan, azarrok bederatzean, Katalunian e, erabakitzeko eskubidearen ariketa bat ikusi nahi dugu. E, hori dela eta Euskal Herria bildu bat dator, hain zuzen, Kataluniako herriarekin, eta elkartasuna adieraztearekin batera, guk gure herrirako ere erabakitzeko eskubidea eskatu eskatuko dugu. Horretarako, e, mobilizazioak deitu dira, bai Donostian, bai Bilbon eta Gasteizen. E, zergatik hau, Euskal Herria Bilduk e, aspalditik, e, Euskal Herria Bildu aspalditik dato orain zuzen erabakitzaren aldeko lan egiten. Eta lanean jarraitu jarraituko du. Estatuak badakigu zein den estatu Madrileko estatu honen jarrera, bere menpekotasuna herri guztiei eskatu nahi digu, baino gu ez gaude prest horretarako. Menbekotasuna eskatzen dio baitare Kataluniari, baino Kataluniak era eskatzen duena da era libre eta demokratikoan bere erabakitzearen aldeko e, eskubide hori gauzatu alizatea. Beraz, lehen esaten duen bezala, Euskal Herriatik elkartasuna adieraztearekin batera, nahi duguna da hain zuzen Euskal Herrirako ere erabakitzeko eskubidea aldarrikatzea.